Garren pasartea. Valentziako Laurak bat Euskal Etxea. Ez da hitz ugarikirringokoa Pilar. Horregatik eman dizkio hainbeste buelta bitxia iruditu zitzaion esaldi horri. Zera esan nahiko zuen noski, banatan egiteko erabaki horrekin. Betirako ari zirela atzera batzeko aukerari atea izten. Izan ere, elkarganazte gehienak oheak konpartitzeak erratzen zuen gorputzen. Adieratz penatetik torri ohi zirenez hitzaren medioz baino sarriago. Baina berdin izan zitzaion orduan. Nekaturik baino azerre zegoen. Atrakala bakoitzak motiboa gora bera, normalean uskeria izaten zen. Urratu sakona sortzen bitzaion barrenean, etzipen handia zerkakion. Eta gero baino gero, zailagoa egiten zitzaion lehengora izultzea. Konbentzitua zegoelako adiskidetu arren. Behaztopa egingo zutela harri berdinean berandu gabe. Nolanahi dela, damuka ibiltzeko indar kopuru jakin bat zeukala iruditzen zitzaion. Estok mugatu bat harremana onbideratzeko eta bera Pilarrena bezala ziurrenik aitzen ari zela. Lehen liskar horiek eta ondorengo urrunduek batzearen festa zuten helburu. Elkar berrezagutu behar zutela deliberatzea, eta zentzu horretan oroimen zamurrenetakoak, kilikagarrienak, bakea egiten zutenetakoak ditu. Batzeko banadu, atzekenekoa kontxako pasealekuan, ondo gogoan dauka. Orduan bera izan zen alde egin zuena, eta San Martin kalean jarri zen bizitzen. Konsulta pribatua utzi zuenetik libre zegoen, orain semeak hartu duen apartamentuan. Ara aplaudikotoak.